Bermeora etorri gea bertako herritarrekin eta bereziki arrantzaleekin hitz egitera, biltzera, pixka bat sektorearen azken ordua, azkeneko datuak jasotzera, bai? Krisiak ederki jipoitu duen sektorea, bere krisi propioak ere, baina gure ustez Estatu Espainolaren jarrerak eta erabakiek ere ederki jipoitu dutena, hau da, alegize, ez dugula burujabetasun osoa ba, gure interesak eta gure etorkizuna defendatzeko. Eta hori da gure ustez, Euskal Herria Bilduren ustez, ba oinarrizko arazoa. Ez garela gure buruaren jabe, gure kontuak defendatzeko eta gure kontuak gauza, gure sektorea, arrantza eta arlo ekonomiko osoa defendatzeko. Horregatik, Euskal Herria Bilduk eskatzen duena zera da Europan ere ahots propioa izatea. Europan eta munduan ahots propioa izan behar dugu gure interesak, gure arlo ekonomiko osoa defendatzeko eta bere etorkizuna bermatzeko. Eta arrantzaleen, nekazarien, langile eta herri sektore guztien eskubideak defendatzeko ere.